Etxin, zuen etxin. Mínimo de goira. Igual, gero kontuak esaten zenidoz islan Vale, kongo dia bilatzen. gero ez da eskateko ezket sinadurak. Bestela bantuko zen. Bueno, zuek hasi eta aprobetxa, ez falta dienak eta baina bere pakinetiak iretorreko da, etxa, edutuko ditu, aprobetxa, bale? Agalina kon momentua, bale? Eta gero zuek ikusi nahi zitxi. Aki esaten dut, txabali Bai, ez da igual. Ez da zelandarik. Ami espero nahi bertzagatik. Hasieran jarriko zen pixkat jardunaldi hau kontekstun, mundikan bat ezkinta bat, nire biratza bat naiz, Donostiatik nator, industria ingenieria elkargotik, eta industria ingenieria izan ez da parte baita ere ofizinaterapi media da, sobre el Ministerio de Transformación Digital de España, ditugu jardunaldi ezberdinak Gipuzkoan, bi urtez baitugu digitalizazioaren inguruko jardunaldi, eta egia da, adimen artifiziala da gehiena lantzen ari garana azkenan. Zientzia ezberdinek egiten eta bat danak berdina badeo, ezkenean gauza oso berria da, eta nik uste kondikan gauza pila ditugula ikasteko. Orduan, jardunaldia, Debagoienako mankomunitateko agentziarekin antolatutako jardunaldi bada, eta hori, ideia da oinarrizko adimen artifiziala ikustia. Baina lehen esan dagoa, sesio praktiko bat izatea, nik esplikatuko izuet base bezala zer da hon, aplikazioa dauen, eta gero ideia da, piskatik izakutia, eta zuek baita kontatzea zer behar dezuten, zuen egunerokotasun bai gauza pertsonentzako, edo inkluso lanerako ere, zer ustuko itzazuken ikustia. Orduan, zu pixkat komentau diazu, Nik erropa dago eta nik asko erabiltzen dut adidez, netako soko modua da, gorria motatzia, prenda batzuk, eta esatia, ointaz forma idoso pertsona baten, eskize, karaktere bat, eta orduan ez nizi bilibiak, oso ondo ikusten da. Ni bilibiarrian jazten, hor ikusten da oso ondo, identifikatzen duzu gainera, X pertsona, urte tarteko honetako, ez da gize, bakaldian da, orduan gauza horrek, netako baskaparatia beba. Zer aplikazioa bizten zutako? Niko ogro o ChatGPT asko erabiltzen. Vale. Nik ez informazio uste nahi dutelako ja ChatGPT, ja. Dala famatuan, ChatGPT es como el más transversal, ez pixkat gauzak gehien deitunak. Gero imaginak diez, batzen da, egunean bat bakarrik sortzen dutzu. Hogetan agorduz, orduan hor limita dutzen dutzu. Horrokik bai monumentu egiten dutzu, pixkat, eta gero, segeixutelako elebenik, me encantaría saber lanerako, ez dakit, azkenen gure finantza aldetik beba, ez dakit, gure bentak sartu eta ze ikusek edo, hori da, nagustoko jatek, hori batia. Zure kasuan? Ni parafarmazio belarrela bat dauket, eta nik, ChatGPT hainbeste kapatze eguk geminikin ditutela, geminikin, nalabanakin, hasi nahi zena erabiltzen da pixket kartela, terapeuta desberdinen ditugu orduan kartela sortzeko. Hain esaten dut, pixket perfilatzei oso eta bastante. Gemini gainere, ChatGPT-aren ikasto behar. Gero gauz batzuk kola ikasten jungeana, probota bat daukeia sartute komando bezala, eta horrekin, aldera zoratzen hau, nire zoratzen hau, gauz hauekin, baina tipo profesional balitz bezala, nik esango baniko profesional. Geminikin hori, bai hori, hainak zateuna banabil, batzuten hori okurritza da, galdetuko xo, eta Instagrameko perfili hobetzeko, eta eman zisten pauta batzuk, eta aldara segitza. Eta gero, hori, ekonomikokide batzuten ego esartzei oso, ez dakizu zerain, batean medio esun, baina ideala izango esan ebai, esartzei osuna behar, esan nahi oso aurreztu, ez dakizet, horrekizu zango izun, bota proveedorik hori nik ebaki. Baina pixket, hola, begira sakon, hola. Gari bat eta Gemini ibiltzet, ze kanbare bilatzen da, baina gara azken izan ezin zutxezuna noa nana. Kanbarekin zeu zein letanin eta ere, eta dana gehiago estan.
Dana gratis, porque es que dana patzeo. Osa, patzezu por tener mail, patzezu por la nube, patzezu por esa piseta, bitxerkin diketan, andana gratis. Zure kasu, betiko mitaita aldatea. Bueno, esan hori, beran nordez etorri naizelako, baina ni matematikaria naiz, justo ontze masterra itxenabil inteligentzia artifizialana, eta lagun artean, eta enpresa dauzkenez, eta negozio desberdina dauzkenez, eurei laguntzen nabil, hobetzat nola automatizau nabil euren dokat diseinatzaile bat, familian, dokat segurtasun erropetan ibiltzen den beste pertsona bat, gero beste bat taberna baten, eta gero dokat neska bat orai, ibiltzen dela kontenido de redes sociales, eta horako gauzepin bere sartuta, orduan gauza askotan sartuta nau, eta bueno, txeridetan ikasten, praktikan jartzeko asmoz, eta igual negozioan batian, igual laguntza biharko temez, igual ikustian nahi neban haber nola doian hau, porque igual nire zagutzakin baztokarrekua, itxia nahi duten guztia itxeko. Maskura egiten nahi balin bazea, igual zuzua eta bat guztiak nahi emakustia. Zatzik hasten eta... Bai, importantia. Zurika zuzen nola zuen izena? Naiara. Naiara pixka komentatzen hori, zertarek erabiltzen zuten, alumna artifiziala zure kasua kontatu. Nire kasua, nik lehen da daukat, gizonezko berrepa dela, eta, zertan erabiltzen dut, bat, jentiak erabiltzen da, zela, galderak itxeko, batzutan redaktatzeko, bizkatxo bat argazki sortzeko, baina gureak, ustatzen jatia, ni behintzat jazarturotan nago ia, claramente, ia erabiltza diara argazki horrekin, osea, ia niri betxasua sortzen duzte, orduan, bizkatxo bat, hobeto itxeko, azkenean oso argi dago batzutan, hau iakin da dago, bestatzutan igual ez egiten orduan, horretzeko horrekan, ez? Gero zetan nahi egotzen. Bale, nengo, galdera egin nahi gezuena zen, ea zuek beldurra edo pixkat zehariak azuten ea adimen artifizialak lanpostuak eduko ditu edo lanak aldatuko ditu, batez ere galdetzen ez, jardunaldi askotan jendeak beldurra dira, ez? Pues que inteligencia artificial nos va a quitar todos los puestos de trabajo. Pixka bat zuen sentsazioa adimen artifizialarekin, batez ere baita jardunaldi honen helburua delako beldurra ikentzia, eta azkenean internetakin bezala, sare sozialekin bezala, gu konpartituko den informazioak gu geratzen dugu zuen konpartitu. Baita etika hori eukitzia, bakoitzak nahi duna posibule egin, adimen artifizialarekin. Datu guztiak konpartitu edo gutxi. Ez hau, pixka joakin, beldurrori dakazuten edo Hombre, esasun bezberdin ezartzen da bien, ez? Beti itxen dutzu, como que... bai, como que egoten dut pixkat errespetua hori, ez? Ostras, gero informazioa bezartzen zare, orduan, nora daunia, ze pasatzen da honekin, ez? Gauza horrek bai, baina argi dago, netako lanposto berdero esketuk edan, si es que, ez? Azken egiten da bena... Google erabiltzako informazioa edo Ez, jauzu jo gutxuta zela, ez da? Oitu ingarako. Horretxe respetu gutxu dut bestia, porque bestia ez dut, bueno, más vale, hau, zakiku jokane. Onjendik danetik daki. Ni farmazilari ez hau onjendik, baina nire txetik azite, nire familixen de repente inbiatzi zu ez dakizen, porque hau, amai bialun diskontamina batzuk, eta zatezu, vale, zapia, bukaera, esazo. Kriterio pixket, ez, hogetorri zate, dendare bai, probituko bat gumien, ezin eta alturak kantzen, porque eske jartzen gumilako kau. Eske ez bakizu, liuze kriterio. Baina edaritik jalatik gertatzen zan bai, azkenean galetzen zen, ez? Baina egisa, jendeak daukala igual, toskuria uste dau, bai, gotala jaikua, eta danak itxela, eta da osona gauza batzuk itxeko, baina ez da beti egisa esaten da bena, eta ez da, guan, eta nik ezautzen dut jentia, baina erabilia dela ia, praktikamente, psikologo bezala, o psikiatra bezala, medikamentoa lagatzeko, hori da. Esaten bai, ezetako bideo psikiatra, si izate jatzela zetu, eta berak esaten dut, nivel batzutara esaten duzunak, a ber,
baina garraitzen da ia nik hemen, utzineten mezua da, nubit esaten dut, jardunaren ikusten hori esaten dut, ia izan bagula gure bekario bezala, laguntzaile bezala. Azkenean, baita ikusten segurtaz badidez, eta unibertsitatean da bat, jendeak hien abiltzen du, ChatGPT esaten dio, egin azu laburpena, eta ez duzu irakurri zer jarri dizu ChatGPT. ChatGPT da, una IA generativa. La información que tú no lees se la va a inventar. Ez bai, erakutzen kriston arriskoa daka, ez? Orduan, nik bai, daukagu izugarrizko lan eta gure eskutarten, hasi behar duguna da, laguntzaile bezala erabiltzen, baina ez lan guztia egiteko palanka bezala, bale? Hori, sin más, orduan. Hori, jardunaldian helburua ulertzea zer dan gaur egun nola dagoen adimen artifiziala, noruntzukoa zen, mitoak haustea ez, pixka beldurrak haustea eta osartzea ez, gauzak probatzen. Azkenean baita, dela bat asko interneta esatu zen, eta izan zen hori baita, gaur egun orkestra bintzen interneta ez. Eta gero, bai ikuspitu, nik hemen jarritut, ChatGPT, Gemini eta Notebook LM, zutielako hiru aplikazio handiera, baina gure baita ikutuko ditugu beste indazio batzuk da probak egiten joan, porque bai lehen komendatu zutena, baina ikusiko dugu, azkenean ChatGPT dana egiteizu, baina segurtarte gauzatelako badiez, irudientzako ez da aplikazioeko bere. Edo, laburpenak egiteko ez da aplikazio bere. Izartako hobeto da, notebook ere. Orduan, egunero aplikazio berriak atatzen dira, okon ikuste importantea dara baita, ulertzea gauzalako izantzako, ze aplikazio erabilita eta zer ez. Orduan hori, ulertu behar deu, nire batzunet zondela 3 hilabete o 4 hilabete sartzen nintzen ChatGPT-en eta irudiak oso gaizkitzen zituen. Baten jartzen zizkizun 5 behatz berrian, 4 behatz, iruditan eta bar, egunero, bertsio berriak guten dira. Zer importantia da, jakitea, hau superazken dijoa da, ez? Baita, legalitatea alepikan ere urtu behar dugu hori asko ze behar dugu dijoala, eta gauza askoze gehiago dureko dira. Gero ikusiko ditugu, baina potxikeda egin, dana ez bakarrik irudiak, bideoak, abotsak, dana, bale? Orduan, bai ulertu behar dugu, hau oso gauza handia dela, eta horrekan hasiera gauza. ChatGPT guztieta zizera, ez banez ekibukatzen 2022an pixka bat hasi zen, eta hasi zenean, oso gozak gutxiko zuen zen, orain gogakin konparagunta, ez? Orduan, me paritu zertarako jendeak erabiltzen bat zen merkataritza munduan, adimen artifiziala, agenda asko badidez, crear cadenas en redes sociales, ez badidez, community managerak eta hori, askotan merkatzen zezkie, alde batetik ideia gabe gelditzen diela, adimen artifiziala erabili, pixka bat, kreatibitate hori lantzeko, ez? Hainbeste pentsatu, hainbeste publikazioak baritu, imeilek gabe. Hori posible gauza izan, beste gauza bat, nik ideia hau dakar, baina ez dakite zer izin eman, o lo que sea, edo inkluso eginazu egutegi bat, esateko, egunero zer gauza posible igo eta zer formatutu. Mila gauza posible egin, sare munduan, e-mailen mundua baita gaur ez sartuko, baina baita badago, informatikoa zen, baina badago baita formula segunta e-mailaren mezuak guten da sailkatzen adimen artifiziala segunta ze nahi ezun erantzukia zer osan 1000 gauza posibilea egin. Planificación de esto, incluso denda txikik eta bar, jartzen dio dakaten estoka eta planifikatzen zuten da, hori hori. Ja, horiek die. Hori die gure. Gauza, komunikazio bikaina, ez, adibidez, ikusi baita dela, zera bat, tresna bat, non, incluso nahi askotan hartzea ez jasarazo, ingeles ez zuen, da esaten da, honen sinonimo, daukagu eskura baita, zugarrizko tresna, gure komunikazioa hobetzeko, bai, sare sozialetan jarri du WhatsAppen, neske edo zertarako, bale? Hau da lehen esan dutena, ez, formea eta estrategia, zu posible dio ez esan, pues tengo que hacer un plan estratégico de no sé qué, emango dizu ideia, gero bai, Guardia ulertzea zuk lan bat. Porque azkenean, benetan bikain egiteko, informazio guzti pila mandar diozu eta ez da bine informazioak ematen. Eta hemen jarraitu, lehen komentatutakoa, adibide batzuk, bai, adibidez, irudientzako
Gemini pixkatu bila da baranarekin. Nio daude, beste 1000 aplikazio jarritut batzuk, ez irudientzako hobeto direla. Bale, ez esan dakoa ez. Hau pasako zu? Hau pasako dugu, Bai. bai. Eta lehentzuk esan dakoa ez, ChatGPT esati dut irudi bat, eta ja bat inbarret beste 1000 aplikazio dituzu, asko hobeto dituztela irudiak, ze dia muy específicos para eso. Azkenean ChatGPT ez da específico para imágenes, es más para texto. Vale. Berdina diez, ahots sortzen zaitik gero ikusi dugu. Beste hainbat aplikazio ahotsak sortzeko. Benetazko ahotsak gero ikusi dugu adibide batzuk. Baina egin nazu, jarriko dizut bideoia, eta egin nazu podcast bat, emakume batekin eta gizonezko batekin. Eta ahotsak dira, ahotsak inkluso. Nik nire audio bat jarri 2 segundokoa, nire ahotsara gaitzen du eta sortuko dit, adibidez, elkarrizketa bat, edo zurrozta, bale? Hortako baita, aplikazioek. Bideoentzako beste aplikazio batzu dut. Azkenean baita, importantea da, jardunan behentan ikusiko dugu oinarria, baina benetan interesa bali badakagu, imaginau, bideoak iteko gure egunerokotasunean, importantea baita dela, pixkaz indagatzia, ez, azte aplikazio dauden, zein da hori funtzionatzen da, eta, bale. Orduan, hemen hori jarritzkizuet, irungo 3 aplikazioak, hemen jarri no generatiba, ze diferentzia dago, ChatGPT, Gemini da Googleana, nahiko hartzeko dira, porque bila IA generatiba. Batez ere ChatGPT. Zere generativa, que te genera sobre algo que tú le has puesto, pero lo que no le hayas puesto se va a inventar. ¿Ves? De hecho, askotan behian jartzen duet, pues a falta de, no sé qué más jartzen du, baina que reviséis muy bien, lenguatzen ez oitzula jartzen. Final se tiene que sus espaldas también. Importancia da que son aplicaciones generativas, o sea, son creativas, ¿no? Y se van a inventar todo lo que no les pongamos. Notebook LM, oso ondo dago adibidez, ez da ikrizagutzen oso ondo dago, egia da, merkataria esan egitea, eta igual zuen gulako ez dara erabilgarria, baina nahi asko guztien zait, zeguk adibidez, bulegon, jastugu, imagina, udaletxetikan, kriston dokumentu, fotoalguak, egun horrialdekoak, ez dakizer, tu sartzi jozu, notebook LM-eri, beti sartu behar diozu artxibo bat, bai, PDF bat, Word bat, argazkiak, edo zuen goza, eta egingo dizu ez laburpen bat, baina ez du ezer inventatuko. Hori importantia da. Zerbait falta baldin bazue ez dizu inventatuko. Eta gero gero ikusko dugu, esaten dizu, imagina, laburpen bat egin dizu, eta zati bakoitza ze dokumentun ze partetikan hartu du. Hori ondo dago, bai ez, unibertsitaterako asko zegoeto dago, ChatGPT denago inventatuko duzu, notebook LM, gero baita infografiak egiteko, ez, informazio berakin, egin nazi infografia, naiz dietista, imaginatu, y te meto los 10 hábitos saludables, pues haz una infografía con eso. Ez dizu ez alimentatuko. Eta oso gauza horitatik. Bueno, jakin ezazuen baita, de hecho, gaur egun baita, duakabu fundazioa eta enpresik egiten dugula lan, enpresa industrialekin, enpresa industrialak, pila erabiltzen duten duke LM, ez dakit, imaginau, una empresa etornillo, osea, basatzen du bere webgune etornillo guztikin, eta egiten galako laburpen bat, egiten un benchmark de, osea, más profesional, vale? Eta egia da, da baita Googleena eta gratuitoa da, bai, osea, limitazioa ez dago oraindik ChatGPT ez dela, osea, ez dizu esaten. No, ya se alcanzado, egia da, gehiago tardatzen du prozesatzen informazioa, osea, ez du hain lan bizkorra egiten, ChatGPT eta Gemini bezala, osea, azkenean informazio guztiak prozesatu behar du, baina oso da funtzionatzen zen. Katalogo bezala egin izu, notebook katalogoa den leke, zu produktu sartu eta... Bai. Ez duna egingo da, osea, ez nahi diferentzia, zu katalogo bera, sartzen bai ez du ChatGPT eta notebook LM-eri, eta zate bai ez du imagina, animazio katalogoak ez dakitzen. ChatGPT-ek ez badak informazio bat, bian produktu berriak inventatzen goizkizu. Notebook LM-ek ez. Osea, barreko ez zuk sartzea jozu bat, apunto. Eta eskatu behar duzuna, ze formatutan nahi ezun informazio hori itzultzia. Ikusiko dugu. Nahiko ondo dago. Gemini adibidez, nik uste kasu hartutan erabilgarriagoa da, azkenean Googleekin dututa dago, ikusiko kasu da, erabilgarriekin presentazio bat horrek esena, lehenago erabiliko nuke Gemini, porque
gero Googlean voltatzea informazio guztia. Baina, hau baita da gusto kontu, nahi dut. Barkatu. Orduan, nire pixkat probatzen, ikusten dituzten praktikoa izatea, bale? Nik garrizkizuet, adibidez berdinak, zen gauzetarako posible dituzuen erabilea egin artifiziala, baina bio nahi baita zuek esatea, posible dugu probatu edo ezakizer, bale? Baita, hortako erabiltzen, ez du bat, zilik, Bale, lehenengo garrizuten kasua da, nik esartatzen goetela, porque, nik usendanak erabiltzen zuela, hemen, ez dute esan, baina importantia da, adin artizian prontak ukitzia. Bale, porque bestela daukagu beti, alako txat moduko bat, lagun batekin hitz egitea bestela, dala konbertsazioan, pues así no me gusta, pues hazme no sé qué. Orduan, geroz eta pronta da tekstua, ez? Duk eskatuko diogun gauzaren tekstua. Geroz eta informazio gehiago ki pronto horrek, geroz eta lan hobia ingo dugu adin artiziala. Zein da arriskua? Gero ez da informazio gehiago eman, seguro eski gure datu pertsonal gehiago ematen ari da. Hori da lehen komentatzen dizuna, zuen esku dago, ze informazio eman ari zuen aplikazioa eta ze informazio ez, bale? Hemen ChatGPT jarri, ChatGPT bereziki, ez da ikusten zuten txikia, bereziki da oso ondo egiten ditu idazle bezala, bale? Adibidez, nik esan dut, pues, Nimarret gidoi bat, ez dakit zer, a nivel kreatibo, ez nik ChatGPT erabiliko nun, porque sormenantzako da aplikazioa da asko laguntzen duna. Hemen jarri dizu eta adibide bat, ez? Eres el dueño de una panadería artesana, escribe un mensaje de WhatsApp para avisar a los clientes de que hoy tenemos pan de espelta recién salido del horno, ¿vale? Entonces me va a hacer un mensaje de WhatsApp Business super chulo. Ez dakit sartu nahi zuten kasu honetan ikusten danak dakizuela zautan. Hau da oso prompt basikoa, geroz eta informazio gehiago matemático, pues los clientes tienen de 20 a 30 años. Día vegano, geroz eta nezua hori izangoa, bale? Gero, ekarri dizuet, Gemini guk asko erabiltzen dugu hau, daukaukera bat zagotzen zuten kanbak erabiltzeko, kanbak dira plantilla bezala, guk hau asko erabiltzen dugu presentazioak egiteko, bale? Hemen detxekutuko dugu. Hemen jarri dizuet prompt bat, hori ikusiko dugula, ni jarri diot, actúa como asesor de comunicación para pequeño comercio, ¿vale? Hemen, en vez de pequeño comercio, jartzen badio zertinean, zein nire denda, informazio hori jarri dut. Ayúdame a crear una presentación en PowerPoint, ¿vale? Aquí nezazuen baita, PowerPointeko presentazioak zerotikan egin dutela Gemini, ¿vale? Eta ni jarri dut dime, zein informazioa nahi, ¿ves? Pues quiero una presentación sencilla, clara y práctica. Yo aquí puedo poner moderno, tecnológico o lo que sea, ¿vale? Con títulos en las diapositivas, con ideas claves, un lenguaje cercano y hace un máximo de 8 o 10 diapositivas, ¿vale? Aunque erabili dezuten nos bai dago. Gemini, baina PowerPointak egiten. Habera kutsuko izut, porque, nik uste ChatGPT-nak, tekstuenak, horik denak erabili zutela. Orduan, hemen hau da Gemini, bale? Hemen Geminien barruan daude hainbat tresna, bale? Adibidez hau da nanobanana, zutera ditzen duzuna, también crear música, hau da berria, honen benera baita etzen, ez dut probatu, baita pixkat probatzen dut, bale? Orduan, presentazioak egiteko adibidez, junbarko genuke kanbasean, bale? Orduan, nik kanbasean eta ingotena da, kopia hau prompt hau. Ikusi dute da oso prompt basikoa, bale? Oso informazio general, nik hartzen badiot, naiz Bergarako denda bat, denda euskalduna, nire publikoa euskalduna, gaztia, arropa denda bat, gero ez da informazio gehiago eman, azkenian errexo bat dugu. Askotan, adimen artifiziala erabili behar dugu denbora aurrezteko. Gaur egun ez dakau denboa, nahi dut denbora aurreztea. Zer gertatzen da, ez baitugu promptonak egiten, azkenean ez dira denbora aurrezten nahi, porque ingoigu gauzak itzeguna gustatzen. Eta hasiko gara, no, eske esto no me gusta, eske ponle el título, no sé. Eta azkenean hori bihurtzen da, konbertsazio baten, eta gainera
jarriko dizu, no, ya has alcanzado el límite, abre un nuevo chat. Orduan, egin duzun lan guztia galdutea, hasta dentro de 24 horas, lo que sea. Orduan, geroz eta prompt espezifikoagoa izan, denbora hori ere aurrezten zengo dela. Horregatik lehen esan duzuna oso interesgarria da plantillak ukitzia, ez? Nik imagina, balen badakat arrapatenda bat, eta beti lan bera egiten bada eta adimen artifizialarekin, ondo legoke ukitzia prompt plantilla bat, eta bakarrikan jutia aldatzen, zapatiak beharrian, jertxiak, o lo que sea, ez? Hori baita, lehizute lan. Orduan, bueno, erakutsiko dizuet, jarri prompt hau, honek pixkat geixeo tabratzen du, ez da, azkenean naiz tekstu bat eskatzen nahi, ez eskatzen, benetan, PPT bat, bale? Eta egin dugu PPT bat. Dena Gemini irakan abantaia, esan dakoa. Osa, egin presentazio bat, eta gero zuzenean Google Drive-en gorde egin dut. Porque Gemini, azkenean Google-an adan, bat dana lotuta dago. Osa, de hecho, Gmail sartzen bazate baita, eta ez zuzenean Gemini, ¿quieres que te autocorrija el email? Osa, bueno, hemen orduan ja lantzen ari da, presentazio, jarri para tienda de ropa, pero no le he dicho ni qué tipo de presentación, o sea, es de quizás y pues que jarri, pues, son una estrategia de plan de comunicación o plan de redes, ¿vale? Baingoit, funcionan Diseño da. Diseño eskatu diot, oso diseño básico eskatu diot, sencillo, tal, zuk esan nahi duzu, pues quiero que sea en tonos rosas, o quiero que sea tal, berak, azkenit eskatu diot, sencillo, básico, y es lo que me ha hecho, ¿vale? Orduan hemen, ja egin dit, presentazio oso bat, ¿vale? De máximo 10 diapositivas, ezatzen dite, porque ez eskatu, baina ikusten zute, osea, diapositiba bakoitzak, somos tus vecinos. Bueno, pues han hecho una pequeña descripción. Te invitamos a la tarde de estilo. Bueno, horrelako, ez dakit, ekitali moduko bat, ez? Nuevo servicio de asesoría. Bueno, ikusten zute, egin dit, presentazio oso bat. Zer da honek dakanona, nik ematen badiot hemen, exportar a presentaciones, ¿vale? Zuzenean emango dit, Drive-era eta posiblea dena editatu. Textu hau, tiene muchas funciones, ¿verdad? Cambiar edo irudi hau, nahiago ez jarri nire dendako irudi bat ez dakiz errodun. Hau ondo dago, baina berriz ere importantia. Ez da, nahi Geminiek egiten, baizik eta zenean, ni eskatzen baiatzen, sensazioaz sortzia, zerotikak, askotan ez dakigo, tandik hasi. Página en blanco, asko entzu, como estructura, presentación, como diseño de etc. Honek azkenean ematen dizuna da, ejemplo bat. Horre balio du, arkau gero, pantaila baten jartzeko, zeni horrekin hau buru hausten pintxo bat dauket, eta, malamente. Eta betide hori, pantaila plana hortan, sartzeko, baina PowerPoint bat gero, pintxoak nukan eskatu. Porque azkenean ez duki diseño... Bideo morun pasada. Bideo baino bi argazkiak. Bai, argazkiko, bai, Eta egiten duzu alako bakarrikan irudia, baizik diseño... Bai, bueno. Nikortako kamara. Kanba. Diere jo igual argazkik eta terapeutak eta hola, bai. Bai, abazkenean da presentazioa, oza, puede ser una presentación académica o de empresa. Nik uste ez dute ez, hau da, Drive supertzen zautzen zutela, Googlean da. Bai, orduan hau da, PPT de Google, ditzen dela Sheets. Orduan, hemen daukazute ikusten zute, sortiezketen diapositiba guztiak, eta hor, mozuk esan ez imaginatu, pues, hau, no me vale para nada, pues lo borro. Edo, pinceladas de nueva temporada, bueno, dena, todo es editable. Vale, ikusten zute azkenean, egitegu presentazioak, eta nik eskatuzkiot 8 diapositiba, baina posibilizio eskatut 40, Orduan, hau oso ondo dago, zuek imaginatu ez, badakazute, ez dakizunen kasua, baina agian presentatu behar zute zuen proiektuan baitera, eta daukazute zuen webgunea, daukazute bat PDF, zusortzi errutan Geminiei, esate joztu eginaz honekin, presentazio bat, nire bezeroei irakusteko egiten du. Zerotik hasi beharrean, nola esplikatzen
zer egiten dudan nire egunerokotasunean, Geminaiek uste dizu egin, zerotik hasi behar gabe. Zer da honekona? Esate ez dut, joko, estilo hau ez zait gustatu, ez? Osa, den esandakoa, komenida esatia, zeratik ze estilo egin zuen. Yo pues vídeos hemen esan, no, pues en vez de este estilo, hazme un tono más moderno, o tonos grises, o ponme imágenes de zapatillas, o sea, azkenean... Ez batzuk zure argazkiak. Bai, nahi ez. Hau da, azkenean oso zerrela ikusteko, hau da, basiko, super basiko. Baina inkluso, pues ez dela egin presentazioa, ez bakarrikan ja irudia, baizik, duka didez, denetan ez daki, baina presentazio mordo baita ditugu, bezerentzako eta bat, azkenean, presentazioak egitea dago un manual muy operativo que no aporta valor, ez? Diseño atletika, ez dakit zer, honek, ez dakit nahiko diseño, ez dakit, agerazkenia zuk edukila, posible dezu evitatu, eta esto. Hau da, aukera bat, ez gazen egiten ezagutzen dut. Gero, egun esaten zalantzak, porque menekar ez zuete, adibide mordoa ikusteko. Bai, notu gutzeko gerorako. Nik adibidez, estokanak esan dozun adibidez? Bai, administrazio puntuarekin. Bueno, hau da gehiago ligado a facturas. Bai egia da, zergatia adibidea, portenean, konbentzio txikiak, igual, ez dut egiten asesorekin, eta bereik ematen dute kontabilitate guztia, eta bar. Eta askotan komentatzen dutena da, kostaite zaiela, revisioa edukitzea, ikustea zein den beraien joateko fakturazioa, azkenean ikustu, proveedore ezberdinak faktura ezberdinak, tikete individualak, eta todo eso unificar, tengo que coger un Excel y meter manualmente, ez? Orduan, nik hemen enkarrizuta adibideak, ChatGPTekin posible dela, hau, Excel batian molkatzia informazio guztia. Berriz ere, bukazkenean, nire faktura sartzen badiot, datu hor daude. Baina eske, azkenean horrela horrentzen dugu, artifiziala ez? Osa, orduan, erakutsuko dizuet adibide hau. De hecho, nik egin dutena da, zuei adibide hau ekartzeko, eskatu dizkio ChatGPTeri egiteko faktura fiktizioak. Osa, nik hemen etxeko sekuntugu. Vale. Proba egiteko, bai egia da, grazito kusiko egitela, porque ez dut aspaldi nabili. Vale, nik hemen ditut faktura ezberdinak, jarriko ditut. Faktura hauek ez die existitzen. Osa, nik azkenean ChatGPTeri esan nion, pues tengo una jornada sobre finanzas tal, para un caso práctico, baino, hazme unas facturas ficticias, pues un proveedor ficticio, en formato PDF, ¿vale? Pues hago era, es mi información, pues soy eso, esan, oye, pues quiero que en el contenido me ponga esto, quiero que me ponga este y este dato, son únicas que tienen oso general jarri, ¿vale? Baina, egin faktura, bakarra ez, eskatu dituzten bost faktura diferente, ¿vale? ChatGPT ontako oso ona da, porque azkenean informazio gabe inventa dugu, ¿vale? Osa, ingoi faktura bat, zerotika hasita. Orduan, eko demaen ChatGPTera, zuonago, Fakturan zure datu tapatzen maizkotzu. Baita, azkenean, karo, hau da dena, ez da, seguntan zertako nahi bali badezugu Excela adibidez, bakarrikan izatia, ikusteko kual ha sido facturación a nivel ventas, hau no, 10%. Nire tapatzen. Edo mos. Oso zaila, zen izuzea erabiltzaile eta nik izapio, ez fiktizio, eta ez zer fiktizio, ekilu zehala eta zehala. Bueno, kasuntan bestela posibilizuna da egin, tiketak, pues, que salga el import total y que luego te haga el sumatorio. Hau da, adibide bestela, baina gero posibilizun gila mototaren. Datu azkenien diskutatzea oso zaila dela, ez? Norbera da nien erabiltzen. Hoi bai, manualki.
faktura etiketatzen eta kentzen edo bai zure datuak edo Baina tesoreria eta hori nahi dezuli pixkatzea edo zer? tesoreria edo aurrez edo hor ja, hor nik uste da bilaute gaudela hor datu sartzen mateo. Bai, azkenean Interbalizatzea con el efecto agatolito, sin, ¿es? Sin nombres. Sin nombres. Baina, luzera, investigatzen. Ya. bai, hemen horregatik hemen bakoitzaren ardura da, ez? Esatia ez ersakutatzen. Bueno, ordo. Hemen gai daukena da parte gratuitua eta ordaintzen da Bai, partia hori eskibau aldo zuena edo daukate business partia itxise izan aldala segun nun. Baina, bueno, beti da, entre comillas, ezin dozu behin beste neixako datos muy sensibles y datos muy sensibles. aunque sea gratuito, a una aplicación le estás regalando. O sea, aunque no sea gratuito barkatu, le estás ofreciendo todo Hori business suposatzen da itxisa. Zure suposatzen. suposatzen. Baina, hori da. ChatGPT. Ezin jatzu sartu datu batzuk igual bai, baina beste batzuk bada oso. Horregatik. De hecho, o sea, vienes en dute, no pagas la aplicación porque estás pagando con tus datos personales. Baina, vale, ordaintzen dut, baina nik, Nerea, que no tengo ni idea de informática, yo qué sé luego qué hacen con esos datos por mucho que yo estoy pagando. Ez ahí, Spotify. Vale, nik Spotify ordaindu ditet. Baina eske Spotifyek dauka nire informazioan izan musika hausen den. Hareko ez da adibidez, nik egonaik urtez lan egiten aplikazio nazional baten. Zuko laukera dakazu aplikazioa da doainik, da delivery aplikazio bat, eskanariarena, eta aukera dakazu Prime itzakia, urtezala €7 ordaintzen hilabetian, bideoak zinitun gratis, eta claro, jendeak esan ez, nik horretzen badet, sartzen duten datu pertsonalak nire bidea ez dakiz zer, hori pribatua da. Ez, guk zure informazio, zu ordaintzen iztea, eta nirekat zure Mastercarden informazioa, dakit ze gustatzen zezune afaltzia oespiraletan, bazkaltzia astelenetan, zeinan zure helbidea, zure telefonoa, nahiz eta ordaindu horregatikak, esaten dut oso enpresa potentiari eta azkenean nortu behar da, empresa horiei a nivel individual no les interesa para nada lo que tú haces, pero siempre tienen la oportunidad de saber lo que tú haces. O sea, beraiek nahi dutena da, eukitzea informazioa en conjunto. O sea, nire hori hartzabalek egiteko nahi esian, ez da igual. O sea, baina muchas medidas es lo que esto adibidez. Google Maps saltarra dakau mobilia, o sea, ez dugu Google edo Maps, Androideko Maps, lo que sea. Ez dugu ez da eskalatu behar, mobiliak jakartzen du. Guk mobiliak bitaian permiso baten egitea, o sea, Google berdin zaio nire hori hartzalgor bergaran dagoela. Baina eske jakinda, badakite zein dan karreterako trafikoa, badaki informazio hori eskentzio. Nik faktura sartzen da informazioakin, horrekin ez du ez dago, baina aukera duke egiteko, ez? Pixka bat, eta ChatGPT ordaintzen ez dian, berez, bai, ez dute seguruago ez da, baina baita zeragako, zutatuak ematen. Bai, asunto da, estatu batuetan badago zertuaretz, hor ez daukazu, normaik erola eta oso errez erabilialdia. Hori da. Business edo aldetik. Gero euskazu pagozko gauza desberdinak, egin daukazu gauza bat, Microsoftan ez lanerako ganez beste kopilot, eta izaten lanerako erramintza bat, hor txetare zentraua sekurtasun aldia, zetxik enpresentzatzen lan, eta ez dira nahi datu horrek erresurtetzea kanpora, baina hori bai da beste pagozko beste gauza bat, eta oso zentraua, eta beti euren fiatzen zare, esaten dutzuen dana itxalara eta dautatzen datu bai. Baina hori, esatu duzuna, dana gare suposatzen datu horrekin zer gertatzen da. Suposatzen da, pagozko business zati batzuk
hori suposatzen da zure datuak ez direla kanpora zabaltzen entrenatzeko. Baina enpresak zurez duen gauza. Eta aprobetxatu da bere. Hori egia da, eta cuanto más paguemos, más seguros estamos, hori horrela da. Baina, igual behin bestutu esaten datu fakturak eta pues cosas den urtetze jatzun gauzak, correos, direcciones, hori dana, oso arriskutsua da erabiltzea horako edo zer eskape egoten bada, datu horrek edo zein jauza gutxiko duena. Baina ez da bekarrik adimen artifiziala mosa bat. Orokorrean, Zerrezken bat gauza, zenbat da izaten dugu gure txartela internetian, nik asko zabe dute ja. Nahi pila dezkakeatu diate igual. Eta hori nien zela pila bat erosten duna internetez, zaitutelako, zaizetelako tendela juntia, baina nahi behitur gehiago mango zian, nire txartela, bako txartela sartzea en una aplicación coreana, no sé qué, que decirle que tengo 28 años a ChatGPT. Bueno, sin más, hau baita, nik uste, bakoitzaren ardura dela, baita jakitea zeiten nahi dean, dana bezala ez, baina Instagramen igotzen bait argazki bat, segun nun, estoy en venidor, bueno, pues Meta sabe que estás en venidor, oza, berdina da. Gauza zer da, diferentzia, ja bestera oitu ingeala, eta da, bueno, normala, ez zenek ez daka Instagram, zenek ez ditu igotzen argazkiak, zenek ez daka webunia. Que todo el mundo dice dónde está de vacaciones, sabe que su casa está vacía. Por ez que ontxera, naski xatarratza zuigotu zutzia, inteligentzia artifizialak ezatortu mozaren zain. Edo paisajiak da esanean dut. Osea, dare gauza batzia, zatozula, ez que ezin dut ditzen. que somos somos mayoristas esto, ¿no? Mejor trabajar el día a día en nuestro negocio y punto. Y que no hagan lo que les dé la gana con nosotros. De hecho, ni komentau behar nizuna zen, hau da doainik den ChatGPT-a. Zer gertatzen da? Nik ChatGPT-a erabiliko badet ontarako egunero, nire fakturak igotzeko, kasotan komeni da ordaintzia, porque segituan jarriko dit limitazioa. Osa, de hecho, baina ikusiko dizuet, Begira, nik sartuko ez diot nire bost faktura. Daudela. Vale, nik esango izkiot sartzeko faktura hauek. Esango que no me va a dejar. Sí, jatzu hori da. Baina inek edakatze pagokoa, pagokoa erakutsiko dizuet. Gehiagitik ez dit esaten ez zinuz. Osa, sartu dizko gauza asko eta ez du kapatzen nahi beste... Bagizu horretzen da, bida bez, la cantidad máxima. Porque azkenean, hau da dana bezala, osa, Gemini igual orain dikan, ja jendeak gehiago hasi erabiltzen dugu, ChatGPT-ak jendeak gehiago erabiltzen duguna, una aplikazioa bekite buena da, baina nik doainik jarriko izut. Gero, hasiera batean, como el amor artificial de todo. Luego te voy imponiendo limitaciones. Bau berdina, zergatikan, porque bere egite esan zaie, zuek dana ezkuntzia, o sea, mira lo que soy capaz de hacer con absolutamente todo. Eta gero, voy a hacer que tú te enganches, y entonces ya no vas a poder vivir sin eso. Hormonera, piko dizuet pago bakin. Vale. Es que pagoa da, o sea, botapiko hilean, O sea, no da, a ver, nik adibidez, nire gauza pertsonetak, hau da, elkargoko nik ez dakat ChatGPT pago, porque ematen dioten erabilera izan dori, bai, osea, da, baino orain, nik balin badakat, imaginatu, publizitate agentzi bat, eta egunero behar balin badet ChatGPT, bai, edo irudiak sortzeko, sabes bereko egutegi bat egiteko, fakturak igotzeko, que agian komeni zaite horrein ez, porque tresna bada. O sea, así como pagamos Photoshop, pagamos Excel, Microsoft,
ulertu behar dugu baita udala beste tresna, Excela bezala, ez? Osa, gero dago Netflix, Disney, nik dakat Netflix eta ikusten dut hastian Netflix, eta inez orbaintzen baita €1. Horbait ikusi behar da, horregatik importantia, eta zelan galtzen ez dut zertarako erabiltzen duzuen eta zertarako erren ez dute. Gero ikusiko dugu, nik bakarrikan, adimen artifizial erabiltzen badut, irudiak egiteko, eskarrian nahiago otorren Leonardo, beste aplikazio bat, izugarrizko argazkiak dituna, irudiak, ChatGPT beharrian, ¿no? Porque ChatGPT no es específico para fotos y estoy pagando un abanico de cosas que no voy a utilizar, solo la parte de fotos. Orduan hori gero bakoitzaren zer da, ez? Osa, zer ematen digun garrantzia da zer ez, bale? Orduan. Balitz bakarrik aupatzen, beste gauza bat. Dana guarda bizitza pronto por respirar también. Eta gainera hori, lehen esanako, al final hacen que nos enganchemos a estas cosas. Nik esan dituen... ChatGPT erabiltzen gauza bat ez dakitze esan duzien, da proiektuena eta hori da da. Aldaketa pixkatxo bat igual gauza basikotik. De hecho hori lehen ezara existitzen, hemen, ikusiko dugu fakturera. ChatGPT nola funtzionatzen gauza da ditu, funtzionan MailChat, Osa, nik chat berri bat egiten detenean, chat hori zerotik anazten da, ez? Imagina, zibanaiz proiektu berri bat, ez dakat proiektu informazioa, ez? Zer datzen da, nik chat hori erabiltzen badut, beti gauza berarako, azkenean zure historikoa horretzen zuten da, eta zu, aizea, nolabait ChatGPT-ari edukatzen, edo erakusten, zuri nola gustatzen zaizkizun gauzak egitea. Eta proiektu oso dago, proiektuariek, ikusi dituzten karpetatxo hauek, zazkenean, igual, chat batzuk, digateko diot, oye, mañana que tiempo va a hacer, ya no me interesa que se guarde ese chat porque no tiene seguimiento, ez? Baina, igual, proiektuak taula egiteko, sailkatzea karpetetan chat horiek oso ondo daude, zergatikan, Gereza txat berriak sortzen juten txatak bera gogalitzen. Odun, hau nola egiten da? Benitugu, ustuzu karpeta hauek? Ez hemen, bada nire karpeta ez. Odun, nik hemen dakar nire karpeta, eta barruan duten txat horiek. Odun, imaginatu, nik egunera erabili behar txata, como una karpetara, osa da, tener clasificados, como tenemos en el Drive, da hori oso... Erabili izan duten hau, bada, meditxudan lan desberdinak. Eta hor gordatuta. Hor, asesore bat ukitzen nahi bo, eta abokatu bat ukitzen nahi bo, dozak gauz, imaginekin lan inbiak bo, presentazioak inbiak bo, bakoitza itxejat karpetatxo bat bezala, esate jatzen nahi duten lan bakoitziak pertsona bat, hori pertsona bat. Orduan nik proiektu bada, baina nik esatu bat. Hau da, nire abokatua bezala lan inbiagoaren pertsona bat, o nire gestoria fakturekin, o nire lagunduria ostana marketingakin, o lagunduria ostana beste gestio batekin, katalogoakin, o segun zer lan desberdin itxen ditu da, bakoitza izatezat lan horrekin ibiltzeko. Orduan, gero historia lana gordetzen juten danez. Ikaste juten dien. Badakian ere zer gauza gustatzen jaten, orduan nik katalogoan esan bajat, doke kontekstu antzeko badauke bai, esate jatuna probantatzeko bat beti hortan, proiektu hortan zerri, eta nik hortxe itxotena da, hor pertsona desberdin. Txatxuan duzu ja txat bat duzuna hor zabali baina lehen proiektu. Memorizia dauka, orduan, bera badaki ondala urte bete. Esa tiene daukuzu txat bat hor proiektu bali, proiektu kanpoan daukuzu hor... Hau da dira proiektu. Aldozu txat dauen proiektu handinak. Txat bat daukuzu ikusia. Bai, utentza txat batera. Daukuzu bat, izan proiektu bat hartu dira. Lehen ondala espalditzu zukazun, organoz hau behar ditxo. Hori da, zukazuzko eta beraian memorizio. Importantzia da, berak esan dako, azkenen, alimentzia zerak, umartzen baita erakusten eta edukatzen. Beti gabetzen baduzu hori, karpeta bat nire abokatua bezala, zuk motza sartzen informazioa, eta gero ez da gehiago moda ulertzen, zer da zuk behar duzuna, eta gero ez da zehatzagoa eta lan hobia ingoizu. Da hori, como kopera una pregunta. Eta fiskalidad eta igual itxo zurtia, hori informazio hori gordetala daukazu, ematu majatzo,
urren urtean ja, badaki ja hori dana, orduan, erantzuna eta kontekstu dana askoz be hobeto dauka, orduan, Hori da. asko lagunduko zuen gauza hortan, orduan nik saiatzen bezala da, korreo batek ikusten, zuen korreo da, ikusten, korreo danetatik, zer lan desberdin itxo zuen, batzutan pedidua darelako, beste batzutan darelako, zuek salmentak, orduan, ikusi zelan desberdin itxen dien, antolatzeko nola nahi duten bakoitzakin lanin, nik, más o menos. Baina, gero baita inkluso bilatzea oso erresa da. Bai, eta batzuetan izenan nire logotipoa daukat, web bagoa daukat eta web horretan gauzak itxen egot, beste proiektu antzekoa daukat, nire weban lan itxeko, aldaketak itxeko, blogak sartzeko, tekstuak, idazle bat nahi got, idazle bat daukat, musikia sortzen egot, musikiantzat beste proiektutxo bat itxeko. Osa, bestean hori zukirik itzen modu txat bat proiektu batzetik kanpo edo txat berri bat da zerotik hastea bezala, ez? Baina, txat GPT jago asko baina txat bakoitza da espez hori da, osa, da zerotik hastea. Ez egin batzutan, berriaz gauza gaziosuak, pasatzen bat, asko hori ez, baina ikizit. Hor, biskatu idea hori jarraitzen, ez beti ezen muteko adibidez, nintzalien antzat temporati bat, bastante itxena gana argazki xena, bera eskurtu naiz. Eta beti modeluak, sartu gustatzen. Eta osestan bat, betxu hau kursatzen bat. Eta beti modelo hori erabiltzen zagoetan, modelo hori deitzen da brat, zanutzen. Orduan, nik zautu dian brat, deitzen da modeloa. Bale. Eta izostan para atrasi, eta gero ja, urrengoa ja, diferentia zan dio, ja, modelo. Eta, gero zizan niri deitzen brat, eta ni, brat, modelua, zautela, eta, zaiztik ditzen dut. Bai, eta gero baita nekzat zenpetzire ikusiko dugu. Fakturen ikusi dugu, nekzat bete gai ez, nik esan diot. Geminik baita behiten dugu, hobeto egiten dugu, nekzat bete egiten diot. Sortura zirudi bat, neska bat urdentzeko tarta batekin. Ez da, imaginau, interit irude eta ez zait gustatzen. Nik aldaketa bat eskatzen baina, askotan zer herrikan beste irudi bat iteako. Osa ez dit mantentzen. Eta gero esaten jatzuna bestotzu aldatzen. Osa esaten dago aldatzen. Horregatik aldatzen. Gero ikusi ditugu beste aplikazio batzuk. Hobia dutien. Gemini bai da, probatu hobiagoa. Bai, baina kontik eta oso, osa, jau izan. Baina hor dutazuna da, kontekstuana. Bai, kontekstuan jartzen bajatzu zure imaginako, zure gauzak nola gustatzen jatzun, koloriak, fontuak, bentsat... Eta kontekstuan, eta horrek nintzen dozunu baitzen. Justo honek ez daka, proiektu honek uste ez daka konteksturik. Ez que no me quiero meter. Osa, aldozu konfiguren kontestu baitzen. Bai, eta gero badatzen dana bai txartepetenik zuek izan duzuen dozu horre. Gratuitua da, ez? Limitate ez. Dauka modo pensamiento y modo no pensamiento, eta horako gauzak orduan dauzkazu. Igual lehenengo mensajia juten da leku batetik, potentzia asko daukana. Eta gero ja jaten da biazkazu ja kupo hori ja bete dozu, eta ja hemengo mensaje guztixak laga itxotu, baina itxotu beste leku batetik itxotu. Orduan, claro, galdutzen dago erlazioa. Txikleengoa da capaz de memorizar más cosas y el otro se le va. Azken naia, desbiatzen eta hori, baina asko dabe bai hori, versino gratuitua dienean. De hecho, aizaten ari diek, ser versión gratuita sin algunas cosas. Baina nik entzutaren kanbe bai. Tenía, porque es que lehen juten da motor batek. Inclusión pagada. Es un mensaje bat que fue ni por no usando
Eta gero, Eskatuan jatzu pentsatzeko eta gauza asko, eta egoten da ordua pentsatzen. Horrego mensaje, bai. Eske segunda zelarako Gauza bat oso nekeza eskatzen bajatzu potentzia asko, eta ez jatzu. Eske gero pronta idazterako orduan bai esatia turkotxo batzu dauzka. Esatia, no inventes, no alucines, osaten bajatzu, gauza batzutan ez duzu nahi interneten begiratzea, orduan kaso aukeria interneten bilatzea gauza. Eta besta bat esate jatzu zure karpetetan, zuk bialdutako informazioa PDF-an, zure web horrealdian bakarrik zentaratzeko, ikeda no salva. Orduan, zure web horrealdi bat daukazu, denda bat, o lo que sea, zure katalogoak, zure gauzekin, hor zentratu alda eta ez dautetzen beste. Orduan ez da alucinatzen beste, baina. Oye, Chat GPT igualmente debo alucinar. O sea, de hecho... Eta gero esaten da, entzun dut bai, berak Chat GPT dokala zaguta informazioa, kontela o ez dakit zera. No tiene actualizado. Eta ez dago aktualizauta, ez dago hau internetian biratualizango. Aktualizauta. Gratuitotan, hemen gratuitotan, azpin, ahora igual no me sale yo. Azpin revisa... Con el más ese te sale Euskaren, bueno. Bueno, orduan, ikusiko dugu fakturarena, hemen jarri zioten atxikitutan fakturak, orduan nik egin gutena da, kopiatu, hemen jarri dioten promptau, dara, sin más, te adjunto facturas, y le digo que quiero que me analice, porque lo que le voy a pedir es un Excel. Hemen importantzia da, normalian, aplikazioetan eskatzen ditugunean gauzak, importantzia da esatea, informazio hori ze formatutan nahi den itzultzea. Esan un Excel, esan un PDF, bestela, igual PDF bat biarek egu, baina guk ez un PDF bat nahi, Excel bat nahi egu, ez? Ahora eso, quiero que analices cada documento y generes un Excel estructurado con estas columnas. Pues número de factura, fecha de emisión, proveedor, lo que sea. Y encima de cómo esto analiza las fechas en formato pues, día, mes, año, pues poner año, lo que sea, y convierte todos los importes a formato numérico sin ningún símbolo, ¿vale? Cada factura debe ocupar una sola fila, o sea, bueno, cada esto, y entrégamelo en archivo XML Excel, ¿vale? Orduan, hau bai, hori ikusi dezute, gratuiton ez ditutzi, ¿vale? Orduan da, zure esan dut, zure kasu, erabiltzen zu proiektuak da, 100% Chat GPT orden, ¿vale? Ontarako erabili behar hori egunero, badaita, nire gauzetarako, ez. Orduan, eskatuko jot, eta egin goitu da Excel bat. Nik eskatutako... Baina osatu gatzu bost faktura, baina bali bako zu bosteo? Posle ez du baita. Ez dakite... Iabete batian, kia duzu nizerakit, irita batik. Hau fakture... Erabiltzen duzu. Osa, con loko... Ia faktura, da. Baina, eta sartu baita... Proveedoria. Ez dakit Gemini o Microsoft erabiltzen baina Gemini o Microsoft erabiltzen badituzu, dotasunez Google Drive, OneDrive, karpetara punalda eta begiratu. Estela topia daukago dokumentu. Baina ezin dituzu. Baina pertsona batek zan... Baina igual irustutetarako, Imagina, ez bali madietik eta asko, gero horreko nadakana el de pago, sobre el mismo Excel te vaya añadiendo factos. O sea, nik txata gurretzen badet proiektu batian, ez dut nahi Excel berri bat sortzia hilabete edo astero, egingo dizuna da Excel berian, faktura berriak, informazio berria sartzen. Bueno, ikusteko, bale, hau da zimaz oso adibide basikoa, ikusteko nola hemen sortu dit Excel bat, fakturas analizadas, eta sortu dit zuzenean Excel bat, bale? Ni posible diote esan jo, pues quítame la información del proveedor. Fakturak ez berdina baina, zitik kasu honetan, faktura guztiak zauken formato berdina. Eta kasu normaletan kasuan, faktura guztiak formato diferente badauka, leku diferente dauka, eta hori ulertu. Si la factura es legible y la factura se, imagina tú, si la información del proveedor de una factura está aquí y en otra aquí, pero entiende que es información del proveedor, es capaz
de tal, baina ahí sí que tienes que analizar mucho. Claro, bilatu posizioa sartu da ere. Bai, eta geroz eta, imaginatu, igotzen baduzu, tiket baten argazkia, karo, argazkiak izan makakaitate ona, Ja, pues es que igual jarriko izu, pues en vez de diseño logotipo, pues X, ez? Osa, hemen baita, pensau behar dezue, horregatik nik askotan aritzen bekario formatan bezala, guk gero ez da informazio bila eman eta hobetera kutsi, pertsona berri horri gero hobeto ingo lana, berdina da, nik ematen badio, irudi bat, PDF bat, informazioa gaiz ikusten dana, que todo está mal estructurado, que no sé qué, pues igual onden dugu, baina igual ez. Geroz eta hobeto eman informazio, estruktura berdinekin eta bat, asko zegoetik dugu. Orduan, bueno, ikusteko hau dela oso adibide basikoa, baina, bueno, pues, partiendo de esto puedes hacer 1000 millones de cosas, ¿vale? Jarri los números de factura, fecha de emisión, jarri nik esan dioten ordenian, día, mes, año, proveedor, CIF, concepto, y los importes me han puesto sin símbolos. Jartzen maio en formato euro, pues formato dólar o lo que sea, pues eta jarriko ditu, ¿vale? Orduan, zuk lehen esanakoa justo oso dago, porque nik ahora bilio horrein imagino astero, pues nik ingon nada, hoi proiektu batian gorde eta esango nion Excel berdina volkatzeko jarriko duten informazio guzti. Ustedes saben que esta información la voy a subir de forma semanal, todos los lunes. O sea, en realidad, ulertzia, gu daukagun lana dela, anima artificial da, ondo lan itea. O sea, educarlo para que esta información nos dé, porque igual zuk nire berdina eskatzei jozu, baino zu bilatzen ezena eta nik bilatzen ezena diferentia. Zuk erakutsi beharko diozu zuri nola gustatzen zaizun, eta nik erakutsi beharko dioten nire nola gustatzen zaiten. Orduan hori. Baina, bueno, hau da, adibide bezala, hemen posituzu hau da fakturara, baina tiketak baldin badia tiketak, hori bai, limitazioa paukoan ezakite zenban ikusi behar duzun. Faktura, osea... Bueno, baina esan dut hori izatearen, irakurtzeko, Zer, parkatu? irakurtzerako aldian, faktura bilatzen atula, karabatuekin, tolestu... Irakurtzen da, nik enpresetan ikusi izan dut, Baina horrek asko betu. eta enpresetan erakutzen behar batzu, bate goten da, erakusten guztiak, nola heltzen dien fakturak ikasteko berak, OCR-ak berak, nola hori, eta ontsi ikuste dut, hau doiala, keston velocidadea. Argazki baliat jatzen du eta zeitxuan, eta igual letran batzu, konfundidengo da, proveedorian zerbait doblado eta gaizki ikusten bada, igual gaizki idatzuko da. De hecho, horrekon baita beste jardunaldi baten sartu genion, uste da Geminari, zapatilla batzun irudia, imaginatu, Nikola Terzuna ikusten nahi dela, baina edotzen zapatilla, eta zanion, dime por favor, qué zapatilla es, con qué material está hecho, de qué año es, Galicia, pues son unas Adidas Nike Jordan, no sé qué, de ante, de color beige, o sea, ahora son capaces de detectar hasta el material de... Claro, itxotu nada, katalogo lakun bezala, katalogoko deskripzioak eta lanak sortatzen txu. Erakutsiko ez dut baita, ChatGPT-ekin amaitzeko, agian hango erabilgarria zuentzako, nik hemen jarri, Angulesiriko adibidea da, zuen katalizatuko baita ostera bilgarria. Batez ere hau dual pentsatuz, bai sare sozialetako estrategia egiteko, edo webgune aldatu nahi badezue o lo que sea, estrategian laguntzeko, bale? Nik kasu honetan, jarri eta dira, porque lehen esan dituen bezala, nik aplikazioa den lan, eta bezero askoke esaten ziaten, nahi zutela egin como una estrategia de menú. ¿Vale? El menú, pues de estrategia de nuevos productos, zapatos, lo que sea, ¿vale? Eta se dicen, es que McDonald's y Burger King tienen un montón de combos, claro, luego esos combos familiares son rentables, porque los combos son descuentos, tal, eta claro, unigo batzen naiz, azkenean, saltzen dula ordu pilo bat, egiten benchmark moduko bat dauda, analizatzen beste jatetxeek nola zuten menuak, zeintzian hamburguesa guztien prezioak, kombinazioak eazen zuaz,
lehenengo inbartzen analisi bat, gero inbartzen analisi bat zure bezalaren webguneko produktu guztiena, beraien prezioarena, eta gero propuesta bat. Orduan, karo, egoten ginen, hilabeteak hori egiten, eta hori da gauzoan nik zinkinek. Osea, esan dugunean, ChatGPTekin, osea, pago, zuk hilabetean olako mezu bat bialdo algo oso analizatzeko, olako gauza batek orduak tragatzotzu o minutua, baina da gauza bat, pentsau bera kalkulo mordo bat, eta hori da, gratisen bat bakarri daukasun, aukera bat daukazu hor, hilean, hora hitzeko, eta hori da, pentsamentu asko behar daben gauza bat. Baina kasu honetan ikusteko hori da, kasu honetan nahi ChatGPTek ez du nire lanpostuak benduko, baizik eta egin modit analizi previo hori, gero nik benetan, gian propuesta hortan, benetan sartzeko, bezalarekin egoteko denborari, eta erakutsiko dizut adibide moduan, hau da oso, eta baita sartuko diot webgunaren esteka, ikusteko baita nola kapazadan atentzionten webguneko informazio guztia ulertzea, gero betera bisatu, eta zera batik. Hau da oso adibide simplea, baina, bueno. Hori, esate dutena da, pues voy a adjuntar un enlace, ¿vale? Da la webgunea, a la carta de mi hamburguesería. Analiza todos los productos disponibles, pues hamburguesas acompañadas, ¿vale? Bebidas, lo que sea. Genera recomendaciones de combos pensando incluso en diferentes tipos de clientes, ¿vale? Pues como individual, familiar, para compartir, económico, premium, ¿vale? Luego igual tú te puedes quedar con de todo. Y encima le pongo, para cada combo quiero que me incluyas pues, un nombre creativo, ¿vale? Porque no quiero pensar, qué productos incluye ese combo, sugieren un precio, baita, si qué descuento aplica, y una vez breves, vale, bueno, sin más. Prompt nahiko zea, orduan hemen sartuko diot ChatGPT-ri, bueno, hau da pagokoa, zeusenakoa, gratuiton, posileio euskal ondo egin zuen, da zajantuko dizu. Orduan, adjuntatuko jo bere webgunean esteka. Seria hau da, zentzaz, konstituan posibili bat. Vale, eta... Jarriko jot. Claro, mi jarriot, quiero que me hagas en formato tabla. Vale, claro, busco en internet porque está entrando en la web. Baina nik este en formato Excel, Excelian ingoit, o en formato PDF, PDF entzilu. Que horregatik importantea beti, baldin badaki guzti formatu nahi dugun informazioa esatia. Quiero en formato X, ¿vale? Orduan, bueno, baitik en formato tabla, pues un poco lo que yo le he pedido. Bueno, tipo de combo, pues individual. Nombre, pues el clásico redondo. ¿Qué productos lleva? Pues una hamburguesa a elegir, patatas y tal. Precio sugerido, 20-22 euros. De una descripción. ¿Y cómo perfecto para un almuerzo tal? Bueno, o sea, al final en Skin me ha analizado todos los productos que yo tengo y me ha hecho combos. Encima, además, me hace ejemplos de combinaciones sugeridas. Pues, hamburguesa sugerida, pues la es Skin, patatas fritas, no sé qué. Como, bueno, o sea, incluso en el CP, te hace todo. Yo le puedo detallar y le puedo decir, vale, pues ahora cógeme las hamburguesas más caras, tal, quiero guiada hemen, al final esta GPT no sabe yo los márgenes que tengo en el negocio. Vale, pues hemen gañaba y te hace mayor, pues mira, estos son mis márgenes, no sé qué. Quiero rentabilizar cada pedido, solamente iré ayudando mucho, o sea, baina hor ja, baita zure datuak materializa. Kronika hau bai guztetan adibideen moduan, agian dendatako taula, esatia, basare sozialetako, behar dut egin bi egunero publikazio bat, eginazu tabla bat, gomendatuz nire webgunean dakazun produktu guztiak, gaur, pues igual te dice, pues hoy sube pues una foto de estos pantalones que tienes y mañana sube de una persona y pasa un texto. ¿No? O sea, baita, solo me gusta subir fotos de producto. Bueno, pues te va a hacer solo, te va a recomendar solo fotos de producto, ¿vale? Bueno, sin salir de... Porque madre ditu webgunea eta Instagrama eta hori dana,
zureak erdazatzen joan danak, eta horiekin Nik hemen ere webgune esan, imposible, nik ez tema jo, zure una hamburgueseria. Esaten bajatzu baina nuzaren ondoko gauzta bai. Claro, berak una presioak bai badakin nola konpara. Da etxe bizitzen bezala, ikusten bozu etxe bizitako gauza bat itxen bozu da inmueble, eta esaten bajatzu Donostik, esaten bajatzu erne. Ondoko Egiten zu konpara hori aldotzu, ondoko etxeekin ze preziotan daren, zure metro karratua, bestian metro karratua, astensoriak, eta ina aldotzu, zuri egonkituta, ez? Nik esaten duen, imagina, zure webgunea eta zure Instagrama. Eta hoxekin bidera dute, gero ez du isu eta bixeran alezako dituzke. Noski. Toda la información, o sea, siempre cuando tenga acceso a la información que tú le des, si es un Zatzeko kapasa... Bai. Osa, berak hori kapaz izan du, zeso aukitzea, irakurtzea, eta baldin bada, aquí, pues, una aplicación de no sé qué país, que en este país no tenemos acceso, pues te va a decir que no tiene acceso, o se la va a inventar. Vale. Vale, orain erakutsiko dizuet notebook LM, vale, ezagutzen notebook LM? Vale. Hau baita da Googleana. Azkenan notebook erabiltzen dugu asko elkargoan, nire pertsonalean. Hauek, txatak beharrian diak kuadernoak, zela, notebook esan nahi du kuaderno. Orduan, hemen, imagínate un crear nuevo, beti eskatuko como de dónde quiere que nos saque la información, ya sea de archivos o de alguna fuente de internet. O sea, no es tan generativa como ChatGPT eta Gemini, lehen esan datua. Nik ja hemen ekarriz dizut, bai egia da, lehen esan datua, notebook LM mantxoago egiten du lana, porque azkenean lana zailagoa da, ez? Osa, egiten du lana denetan, analizatu guk emandako guztia, eta epek informazio hori ematen gehiago tratzen. Horregatik ja, eskalatuta ditut adibide batzuk, kaso daiko tarde, baina, bueno, ikusteko, bale? Ekarriko ez duten lehenengo kasoa adibidez, tesi bat ema, bale? Ikusteko laburpenak eta horrak ditu. Nik adibidez, nintzen internetean, eta deskaratu nuen tesi bat, sobre, no sé qué, marketing, no ez dakit zer, tenía 30 y pico páginas, claro, zu, unidad tesiera guztua, baina azkenian orrialde asko dituzune, te puedes escapar cualquier cosa, ez? Orduan, nik esan dutena da, lehenengo, hau da, lo más básico, bale? Egiteko tesi honen laburpen bat. Claro, nik hau posible ChatGPT-ri eskatu, baina, yo de algunas cosas no me fiaría. Me lo he inventado, bale? Orduan, nola estrukturatzen da, nik igo diot, kasu honetan PDF bat, hemen ari dena kargatzen, hemen erdian nik ez eskatu gabe, lehenengo berak bai goia laburpentxo moduko bat, zeren inguruan da, sortu duten PDF hori. Piskataratzen, gainera nago nire internetarekin da zinkerezen. Hemen oso lehentua du internetari, de hecho. Es que igual, es que mengo wifiak ez zian, mengo wifiak oso ez. Ondo egiten. Naiz erakutsi, nola sartzen duen, aplikatzen duen, unik ateratzen duen informazio guzti. Euskal esaten duzula egin dut izan duen esan dut. Aurreko kursuan hemen, san pixkat, más inicial, baina azkan inventa dutxan soiz eta, eta ez ostan. Ez zera, izango esaten, gauza pila da, baina inventa dutxan da, Baina hor dauka, daukazu barratxoa, zero alumno usto dara, eta eskanalzatzu, que solo busque documentos y que te dice, honen horretarako da, si no quiero que invente, que todo esaten dutzu gauza danak dokumento eta gotia. Orduan, enlazo da. Zu informazio notiziago. Esate dutzu, periodikotan, gero ez da, periodiko horrek, hogei zurra, gabetzat, enlace bat bihatzeko jatzu, eta ya orduan, si todo lo quieres que esté documentado, esaten bajatzu, erikagai buruz erola, esateko enlazia, hori da. Orduan, gero ez da osa, si la fuente es uno que ha escrito lo que le ha dado la gana. Euskal Notebookeren gari ez diot koskatu berrez, metatzen. Es como más académico, etc. Ez kargatuko beharrabia, bestela etzen frogamen, bale, más arrastratu
PDF bat eta bar, eta saiozu egiteko, saiozu esan. Hazme un resumen y encima sácame los 5 puntos más importantes por cada apartado, o lo que sea, ¿vale? Eta berak jartzen dizu laburpen bat, eta gero jartzen dizu alako zenbakitxoak, esaten mundikan atera duen informazio hori orduan dago, porque imagina, irakurtzen zuen laburpena, eta zizu, esto me chirría un poco, no me suena haber leído esto, o lo que sea, ez? Jutentzak pintxatzen zuen editortan, se dijo, pues mira, esto lo he sacado de pues, esta parte, o sea, documento de la Constitución, ¿vale? Es que ¿vale? Gero, beste dut, infografia, hemen estudio honetan, honetzetarako balio, ¿vale? Nik alde batetan sartzen diot Word bat, edo PDF bat, hemen egiten dit, alako laburpena, eta nik hemen eskatzen da, ze modeloetan nahi deten notebookak informazio hori ematea, ¿vale? Dakal beste adibide bat, hemen dala, nik ChatGPT eskatzen nion, que me generase un guión sobre vida saludable, ¿vale? Hortarako ChatGPT era único. Es desde cero, créame un esto de vida saludable, no sé, o hábitos saludables, o algo cerveza, ¿ves? Orduan, ChatGPT kintzera, ¿vale? Bueno, hábitos saludables, tal. Eta nik eskatu nena notebookai zan que me hiciese un audio en formato podcast, ¿vale? O en infografía. O nik zengo nun, eski ez ditutzeko. Word hori honean sartu, esango nio, vale, con esta información que yo te estoy adjuntando de hábitos saludables de este Word, quiero que me hagas, por ejemplo, una infografía educativa, ¿vale? Tú le puedes decir infografía de los infografías tienen plasmar la información que tú le estás dando a la herramienta en visual. ¿Eh? Puede ser un esquema, dibujos, lo que sea. Bai, hau adibidez, jardunan digaten bazegoen farmazeutika bezala nutricionista, eta oso erabilgarria iruditzen zaion, porque bere sare sozialetako taola oso erabiltzen du. Orduan, erakutsiko ez den ja deskargatuta, orduan nik iniona zan Word hori adjunta, eta hemen, bai, dakazu resumen de audio, presentación, eta lehenengo esan zan, que me hiciesen infografía. Eskoan ez dutziko, porque ez daik apatzen. Zuek hemen editatu, lapiz horri ematea, zuek posibilizatu jarriz nola nahi zuen infografia hori izatea. Quiero que sea más normal o más colorido, saber incluso estiloa eta hori dena baita posibilizatzen zuek izan. Eta notebookak hau intzian. Vale, nik sartu nion hau, uso da un guión de un podcast, o sea, ni siquiera me hablan de hábitos saludables, ¿vale? Eta nik eskatu nion zen que me hiciese una infografía educativa, que más nion, para una consulta de nutrición, eta hau intzen. Vale, yo nik eskatu nion, Ze politxe ikusten da, osea. Bai, eta egia da, presentazioetarako eta oso erabilgarria. Azkenean, bai da laburtzen baita, 10 horretako bat, nik esan diot, cógeme los hábitos más saludables. Nik eskatzen beste gauza hartzeko hortikan, beste infografia. Eta nik esan nien estilo tan, baina posible izan, hau, oso erabilgarria, adibidez, imagina hau ez, justo horrekan adibidez jarri nion, baita zapataren atzekan, omentzekan zapatilla berri bat sartzeko, eta nahi zuen jarri zapatilla horren karakteristikaz, ez? Deportiva bat, perfecto para correr, no sé qué, eta egintzen alako infografia más moderno, ¿vale? De la zapatilla. Egun jarri zizkion, zapatillan 10 propietate horiek, infografia modua. Azkenean, igual bere usuarioak, nahiago dute irudi moduan ikustea, texto moduan jarri behar, kriston textualez, bakoriteko, ez dakizzer, no sé qué, no sé cuántos puntos. Hau da, infografia moduan. Gero baita zer egin notebook elenakin, Word berdin erabiliz sobre hábitos saludables, en este caso, infografia barrian, nik esan nion, que me hiciesen un resumen de audio en formato podcast. ¿Vale? Podcast azkenean da, entrevistador y entrevistado. ¿Vale? Hemen baita lakitzen eman da, esan nion, idioma español, uste jarri gara mujer, hombre, bueno, posituztu gauz ezberdinak izatu, eta sortu zian, hemen jartzen duna,
podcast moduan. Erakutsiko zuen baita nola gaitu zen audio hori. Hori adibidez bai, etzian bost minututan, bale? Porque azkenean, lehenengo irakurri, claro, bai hemen tekstuak faio bat balin badaka baita nagaitzen da. De hecho, zati baten faio daka da ikusten da. Ez orduan lehenengo bai erraixitu gara tekstua, baina ikusiko zute ahotsak benetan pertsonen ahotsak dela, bale? Eta motu jan, ziria da pena, Uste dara duzula ez dakitzea, baina, bueno, mientras vas haciendo azkenean oso da... Podcast asko entzute jeunak, igual, hola daude sortuta. A ver, ahortzen aktabla nahiko berean en el sentido de antes eran mucho más robóticos. O sea, geroz eta gehiago betzen gian eskain dela 8 hilabete ez zera niko indikan hau egiteko a nivel profesional. Gaur egun bai, eta indikan 6 hilabetetara, pues no me quiero ni imaginar. O sea, de hecho, justo oain dela aurreko asten ikusi nuen famoso batek igozula bideo bat TikTokea, erakutsizun berak igozula bideoak eta zer erazatzen egiten, eta ez dakizapikatzen baita, hemen argizarekin bideoi izoneta ezberdinetan, incluso Instagramen. Ni TikToken ikusi nuen, Instagramen, baina lau gentiak ja daukan aukeria bere mobilean, ez dakitan telefonoa gaitxik, ero poliki dano politiko dugun eta lehenengoak izan dian, zuzare bideoat ikusten, da muten dutze hizkuntza, eta duzu aukeratzeko hizkuntza pila bat, eta emuten dutza Suahili, eta derrepentean zuzare, Suahili berbetan, hori eta horregatik, eta horregun bai da zailagoak uste hasi ez reala, no? Gero baita irudiekin erakutsiko. Hombre, begitzeako gisa da, que ondo etxena benak, ez dut ikusiko, ez dut nabariko. Batzuk oso evidentia dira, baina gisa da jente asko hori bestabela zertzen. Batzuta ez dut, hori ia da. Ez da gizu, eta ondioka jente askak ikusten dena egisa da. Eta hori argitarria da, beste batzuria seguramente saioak izango dira jakitzen. Eta gero da gehixea, izango da saioak jakitzen, zelan egisa, eta zelan... Banekan jarra, un momento Guztien batzuk utazkoen arrazki batzuk ez, como fachada dara edurrak ikusten, a ver, ya hori, como que este yo me lo creí. O sea, por eso hay que contrastar toda la información que veamos. Vale, para que... Eta hori, herramienta hori zena? Podcastana, bueno, beste hainbat aplikazio daude baita lehen jarri zuen, hau justu da notebookekin dena, hau da notebookak intziana, baina baita daude beste 1000 aplikazio, que notebookak konektatzeko zuen egin, zure audioa sartu zure hotxakin, y te hace un speech con tu voz. Leven Lars arriba azul. Bai, Leveneko oso konfianzu. De hecho, bidea bain dela gutxi egon nintzen. Eta horrek sustituzio barik eta lehitzen gauza horrek. A ver, ez da dena doa txibia. Asi era. A ver, kritika dutazu eta igual egunean inda ditzu 15 segundu, bitxo bat itxeko, Zuzeko zautu gratis, ez bastantak, ez dela egin bat itxeko matot. Baina, pero, claro, itxen egozu, minutu bat, baina... Oain baita, Instagramen bat publizitatea daka horrein, Instagramek etzega, bueno, asuntoa da, perisa eskozuna ematia, eta bigana, gauza horretarako oso, jartzea nahi gozu pertsona bat, zuk eskozuna ezura perisa jarri interneten, YouTubeen o bitxo baten, pertsona bat elegitzen oso, agotza jartzen nahi dozuna, o zuria nahi dozuna, eta giratitxak eta bebaritana. O sea, tienes opciones, tenemos. Cada uno caga la playera. Hau zana, hori nune bebai... O sea, audio honik itetu notebookeren mekin, baina gure dago daude 1000 aplikazio gehiago. Nik aprobetxatu hau bat zetzen ikusteko gidoi berdinak da Word formatu batekin, gero posible digula informazioi, hainbat modelo ezberdinak. Bera unen zuten da, porque batzutan ez da unen zuten. Hoy nos adentramos en una de las cuestiones, yo diría, clave del bienestar. ¿Cómo construir hábitos saludables que de verdad perduren? El punto de partida es un material que defiende una filosofía de cambio gradual. O sea, la idea de que pequeñas acciones consistentes, repetidas en el tiempo, son el verdadero motor de la transformación.
Y es precisamente ahí, justo ahí, donde encontramos una tensión muy interesante para analizar. O sea, y es Porque uno la gran de pregunta es, 14 minutos. Aquí te pones es un recurso escaso y muy potente. jarri es que pena batir desmezclar mucho año. Jarri baita como la velocidad del audio, si quería que fuese o más dinámico o más pausado. O sea, hoy baita pues eta hori notebook LM no es específico para audio, baina bueno, o sea, ikusten zuten ella jartzen diate y pienso que son dos personas radio. Creo que no ha dicho tú nada más. O sea, creo que he dicho nada ya más. Ahorita ya vaya a sufrir la centralidad porque vacila o se lo he dicho. O sea, ya he dicho Lauca como menos cortafuegos. O sea, o sea, te deja hacer muchas más cosas que nosotros no te dejan hacer tus niños o no sé qué. O bueno, mucha que te habla de Euskal, tipo vacilón, o sea, le puedes decir que te hablen, o sea, como más cotidiano, que te haga bromas, o sea, ya, horrek, ya. Jarri zizuen, ez ez dugu maten denbora danak ikusteko, baina, bueno, hau da azpikusteko gero paskatu dugu presentazioa. Baita, ideia da bat, zuek jolastia pixka bat txian eta ikusten joatia, bale? Eta ez, bai, hau sorkuntza, ez dut danak probatuet Eleven Labs eta baita Zara Playai, eta oso mozuntzatzen. Bai, ez dakit izan Eleven Labs ez dakit zeak ba hori, azkenean doainik izan da, que el tiempo máximo del audio era 2.000. Eta azkenean bakoitzak, igual dakazu denbora kontu limitak, edo ez da, audioak gero baita en kanta bat, zaikuset logokin nola, esan nion, pues hazme una canción de una jornada en Aretxabaleta, en formato reggaetón, baita abestearen zin, 2 minututan. Vale, o sea, incluso sin letra, o sea, igual baita gaur egun letra behin bueno, baina que informazioa nik esan nion letra inventatzeko, posio diatu eta imaginau letra bat. Onzu partzea zuzez pilotan nahi ezun itia estia, eta serikoa egin. Quiero decir, puedes hacer todo. Vale. Orduan, hori, ahots sorkuntzarako nik gomendatzen dizuet, pixka trasteatzea aplikazio hori, vale. Baina izan gutxe, zirudietan nahi monorkan bajare, neokaman, batez ere nik gehiagora ez plantillentzako, tala ez, baita posiledia irubilak sortu, baina ez da aplikazio hoberena. Nik askora entzun ez Leonardo AI, ezakit ezagutzen Leonardo AI baita berdina, Nik kanba, erabiltzotenak kanba zuri igual baino, asko portadak eta etxeko osa etxe. Dauka menuak, dauka portada, dauka presentazioak etxeko gauza desberdinak itxean, kasura eta Nehiago asko gustatzen zait, egia da, nik irudiak dola asko ez dut erabiltzen, igualtzen ez, Geminiek eta Nanobanak dola, askotan asko nabaritzen da, iakin eginak daudena. Bai, Leonardo azkenean, nahi ikusiko ditugu, oso argazki realistak egin, bale. Hau da, hori ditzen da, Leonardo AI, bale. Orduan, letxo ez dakit hemen goreta dituten beste batzutan egindako irudiak. Bai, hemen daude, bueno. Begira, erakuskizte kasu bat, gero egingo dugu froga bat, bale, baina jardunaldi bat egon nintzen, zegoen neska bat zekara bizikleta tienda bat, eta esan ziren, eta nik uste dio sartu nire bizikleta bat, eta nik sartzen duten maillot bat, eta esan, egin aztu irudi bat, tipo bat igotzen mentira, baina nire produktuak guk sartu bertu da. Eta irudia batzen. Osan, zan bere bizikleta, eta bere maiota, tipo sin más, elemento Leonardo. Osan, aplikazioa oso dago, porque oso, incluso, mendia hau segurazki faltxoa dian, internetean argitu, baina ez dakit nik argazkia ikusten dut. Horreko tiene de veces nionian, o sea, como era como muy asiático, tenía tías asiáticas, bueno. Leonardo oso ondo egiten. Netako emaitzan pulitxenak indotenak dira, zuk egun kontua, zuketan argazki bat zutik, zure lekuena, zure denda parian, o denda aurrean,
Eta esan, fondo honekin, ipini esu modeloa, zetxik behintzat emoten daude. Seguramente ya kinita daula, baina ja, identifikatzen dozu, eta horrekin, zeu zer desentie. Eta mila ez da, baina, bueno, ipa erakutsi nahi zen Leonardo, porque egia da, benetan oso ondo egiten dutela argazkiak, bale? Bueno, eba ez dut egin froga zerbaitekin, baina, bueno, ikusteko, ez dakit bat, tipa hau, ez da existitzen, baina, bueno, oso, de hecho, bueno, hau, saiatu baina esan egin azpeitiko kale bat hartzen dut. Baina, adibidez, arrakoia baita, zapatilla, hau interpretan esan duzu zapatilla, eta esan genio baita egiteko irudi bat, que solo se luce los pies, hau adibidez, dendari batek eskatzen. Eske askotan ez du modeloak zehatzen, eta, txina, joko, ez dut lo hacela. Poco sí, pero no había. Bai, Bai, eta gero ja, azkenengo gauza erakutsi nahi nizuna zen, para que veáis hasta dónde llega la IA, que ahora hasta puede crear aplicaciones en webs. Vale, ez dakit, zuk igual informatikoa zara badakizu, baina, a ver, hemen askotan, ay, ya puedo empezar a usar, lo que te hace es un poco la estructura y el cuerpo de, ¿vale? Baina ikusteko baita, jakusilu duela horiek, aplikazioak zerotikan, diseinua bere estruktura guztiak eta bera, incluso kodigoa egiten duzu, eta webgune bat baita, bale? Nik hortarako erabiltzen dut, oso ondo dago Google Studio AI, gainera da, egia da estudio hau komplexuagoa dela, zemila gauza ditu, horregatikan beste sesio bat behar da duela ingurutzeko, baina, bueno, datzut pixkat ikusteko baita, ze aukera eskaintzen dizkigun Googleek gaur egun, bale? Orduan. Bueno, da Google Studio AI, pixkat komplexuagoa da, 1000 gauza posible ditu egin, hasta dashboard, dana posible egin, aplikazioak zerotikan, kodigoak sortzen dituen, formato Python, Java, hau informatikoentzako baita. Claro, me he hecho un caso informático... O nos sustituye y ya está. Baten bat biozu. Seguramente gente gutxeo biharko zu. Lehen lanak ez daukenak valor añadido. A ver, gauza da, nahi adietzen ez dakitela yo no sé de códigos, ez? Claro, nahi honek sortzen dit, honek webgune bat eta kodigo bat, yo luego es lo que llevarlo a un WordPress o un... honek sortzen ditu, behar ditu base bat, hortako bai igual que unos conocimientos básicos de cómo trasladar este código que tú me estás pidiendo a un WordPress, es compatible, no vale. Bueno, askotan bai, de hecho, un caso lagun bat, informatikoa zana, eta egia, como digo, generales, reactivos a nivel diseño así no son, ¿eh? Entonces esto que te hace es te une, te hace el diseño y encima te hace el código y si encima eres informático eres capaz de modificar el código, si tiene algún error, si esto no me gusta, ya no partes de cero, un Java que haces ya, orduan, bueno, ikusteko baita, gauza be posibilidad egin. Kasu honetan, un marco genuke, Ambuil, ¿vale? De crear. Hau txartxak bezala, ¿vale? De hecho, hemen, hau Google-a den, berez, imaginau, webgunean irudiak jarri behar bali maitu, seguro eskian kodigu Gemini-fika. Azkenean ikusteko dana batuta dagoela, ¿vale? Nos utiliza un montón de otras aplicaciones que utilizamos para fotos, para tal, en el estudio propio, ¿vale? Orduan hemen baita, jarri beharko genuke prompt bat, geroz eta prompt espezifikoagoa izan, pues, quiero que tenga estas secciones, tal, asko ze hobeto egin. Oan eba ez dugu hazen proa egitea, con un prompt súper sencillo, ikusteko baita, que desde el prompt más sencillo, un web te lo dice, ¿vale? Orduan, ez dakit, a ver, bueno, ideiak eman, proba egiteko. Si queremos crear, por ejemplo, una web, una web de una tienda de... Esan zuena, ez dut izena jarri nahi, baina esan nahi ez da, zer egin bakaz. Venga, yo tengo una tienda de boda joven de mujer. Bueno, boda joven de mujer, de la que quiere, Vale. Vale, esto es el concepto.
quiero que el diseño... ¿Cómo quieres que sea el diseño? Yo, pues que sea como muy actual, como muy versátil, que Fresco. bai, Para que tú dinámico. pones fresco y a ver... Yo sí, Me va a poner un necesito Os digo, O sea, vamos son súper básicos. Bai, Pero bai, bai, bai. hemen obviamente jartzen duzu zure logoa, zure weba, oza, basoze kompleto. Vale. Quiero que tenga sección inicio, conócenos, catálogo de productos, info, y bueno. Oso basikoa, vale, eta de hecho ikusiko ez dute hain basikoa da que luego cuando entremos en cada sección no tiene más trasfondo, vale, o sea, hemen tendríamos que estar 1000 horas para que realmente una alimentándoles, baina bueno, ikusteko, vale. Orduan, nik ez dut bi, orduan hemen ezkerreko partian, uten da, pixkat geixo eta batzen bat, lau mito bat hau du, vale. Orduan, hemen jungo gea review ikusiko dugun nola daratuko zegoen egunea, eta hau da lehen esanako kodigoa, vale. Ya verás una código apunten. Claro, si no eres multiplicar, pues no entiendes ni papas, ¿eh? Cuando bueno, Zuko jartzen diozu a un programador y tal, y es capaz de luego tocarte el código de, o sea, bueno, la verdad es muy útil para informáticos y demás. Orduan, bueno, hemen jakin dizu en qué parte del proceso estamos. Ahora mismo está el reading files. Bueno, pues está leyendo lo que acabamos de poner. Eta uno de 4 minutos os hace una web. A ver, hori, ez da jena izan, ya puedo tener una web y vender. A ver, gero eukibarrezu base bat, zelo erabili WordPress, tal, nun dominio bat eukibarrezu, Volkatzen oso gero bestera, Claro, azkenean da, pues, Para como tipo una imagen o un a ver, incluso te hace el mismo cuerpo, o sea, el mismo código. Luego lo tienes que alimentar. Luego ya, pues en cada, pues imagínate, dentro del catálogo, quiero que cada producto tenga esta imagen que encima se categorías las imágenes. De hecho, Google Studio Code indica no tiene tantas limitaciones a nivel gratuito como ChatGPT. Orain. Ya. Hasta que nos empezamos a picar. Hori da, emendikan mila betetara, pues, igual beste gozera ez ditzen, bale? Baina egia da, oso dago, komplexoagoa da, baina gauza zora puedes tú. Bueno, pues hemen juten da, ikusten, pues ya he hecho todo esto, que no sé qué significa. Vale, también digo dugu gure webgunea. Claro, es que el tema se complicará, pero en meses, solo estamos hablando de años. No. O sea, es que se complicará, pero se complicará y no. Pero ya dauzkagu nahi da, Da pasada, Ontxe dauzkazu nahi da, servizarioa esela, ordenadortxo daukazuna, esate jatzura gauza, como el que hablas, Siri, como una Alexa que me habla. Eso también es inteligencia artificial. Y que ya es capaz hasta entrar en tu página y entrar en tu correo y entrar en todo lo que le hayas dado permisos y dejarle libre que te la diga. Igual te contesta cualquiera que te pongas a lo que le hagan. Vale, begira, qué chuli. Sabe, ¿vale? Bueno, claro, no le he puesto ni cómo se llama. Vale, pues vive. Define tu vida. Sauda como el inicio que hemos pedido, ¿vale? Argazkiak, seguramente nos haya cogido de Gemini. Y bueno, pues le hemos puesto un diseño actual, fresco, benetan da webgune bat, ¿vale? Ya veis. Eta argazkiak tampoco le he dicho qué tipo de fotos, pues me ponen un perro aquí. Conócenos, bueno. Catálogo, es la catálogo, pues bestsellers, tal. Y lees una cosa, claro. Yo si luego le doy esto no tiene cuerpo, o sea, no tiene nada esto porque no lo hemos trabajado. Vale, bueno, con 2 frases, lo que es capaz de hacer. Vale, pues me cago el canto, la cosita de compra, no sé qué. Bueno, voy a hacer que ikusteko, pues, le esan dezuna, nahi ikasi zer posibilidad nahi da. O sea, da en función del empeño que tú le... La dedicación que le meta,
Azkenean da ikastea eta estar un poco actualizado. Eta azkenean lo de gratuito no gratuito. Nik hemen gomendatzen dizuet, baldin badago lan bat beti errepikatzen duzuena eta benetan imagino ChatGPT erabilgarria ikusten baduzue, nik bai gomendatzen dizuet ordaintzea. Baina pentsatuz, no como, no es que tenemos que pagar todo, es que ver como una herramienta, pues como un Excel o un, o sea, orain, gai tener ez dut ordain por ChatGPT para dos cosas que le pregunto, ¿ves? Edo, si tengo que estar 24 horas, pues espero 24 horas. Baina bai igual, kargoan, pila erabiltzen dugu. Edo ez da gauzatzerako, bueno, ikusteko, hau ere, Eta aplikazioa da, zein betzeke igual webgunea daukuzu? Mobilen aplikazioa. Eta sartzen duzu, mobilen aplikazioa emango dizuke. Baina ez da operatibo batxe, bai. Claro, hau da, lehen esnakoa, nire egin, baina hau zago operatiboa. Osa, gero zupa behar dezu. Kodigoa deskargau aldozu, arigo zure web horriera, probau eta gero. Hau, adibidez, kopiatu de repente web barik eratzen montor, orduan. Claro, eta hor poza esa referencia, ondo dago igual, hasiera bat bezala, hori da. Nik horako gauza bat eta hemen di, jutezak pertsona batera. Informatiko batera, eta daka ideia. Baina nahi produkitzea, incluso me behazu kodigoa pasatzizu eta gero zuk landu. Baina, ez da zerotikan hastea ez da, askotan, hay que hacer una web de negocio. ¿Cómo? O sea... Asuntoa da hor, niretzat beti da berdin, hor, proiektuekin bezala esaten dutzuena, itxotena actúa como un diseñador que quiero hacer en un estilo fresco, no sé qué, con catálogo pasado argazkisa, logotipua, dauzkazuen gana, tengo zuen, oza, super txulua, horrei aldatu zuen edo zuen gauzak, eta horrekin, nahi gozuek segidu aldo zuen, ero ja, laguntza eskatu, hori ja, zuen web hori aldera, ero igotzeko, baina, txatekin itxen egozuen, txatepetekin, honekin itxen egozuen, galdetu eta jarri gozu. Esan, nola egin, nire web hori aldia ukitzeko, eta ez da izan, galdetu eta txatepetek ez ez doiko web, orain, zintzen. Lan asko ez badak iso zeuzen. Azkenean da, lana erreztia. Ez lehen esan duguna, ez da lana kintzia, lana egitea, hau da, nik honekin, nik ez zinen, ez da webgune badakat, ez. Egin lana erreztu, edo bai, informatiko baten akutia eta esatea bida hau nahi dut, y me ha ahorrado la parte de igual contratar una agencia de comunicación para que me ayude, pero incluso nik baldin badakat unos conocimientos básicos sobre aplicaciones web, WordPress, lo que sea, nik erakutsi Google Studioari nola egiten kodigoa kopiau, pegau, luego cada o Wix o WordPress tal tendrá su puesto, eta adaptarlo y ya está. Hori da, lana errazia. A todos los niveles. Nola galdetu, ose galdetu, ose ni galdetu. Horregatik frontakin portaldia bide. Ni ez gartaba diretzen frontakin. Gebetik artean derrako erabiltzen baldin bat, hori da zen, plantilla moduan eukita beti hor gordeta. Porque gainera, beti erabiltzen dut toki berdina, gero eta gehiago jungo da ikasten zuri zer gustatzen zaizun. Porque zuk beti sistema duzu, no, pues no me gustan los colores verdes, tal, pues ya no te va. Baina, gratuitotan ez dute. Baina, jaminina, ez dakit proiektu dauzkan. James. Zen? Googleen James, Gemini. James, proiektua. Proiektuna. Hau edien, James. Hor sortu zuta. Berdina da. Hori da, beti txosten gauza, tarea James deitzen da. Enbede karratzen berdina da. Bale, ez da uste hori erabiletan. Bai, fondo daude, porque azkenia se adapta, la herramienta se adapta a ti. Claro. Orduan itxosun horien, eta gero jartzen batzu kontekstuan, beti erabetzozun gauzak, eta ja hori ja badatu horrengorak. Bai, hori da. Bai. Ba hori, ez dakite galderaren bat edo
berez, pose dugu hemen 1000 ordu batak ikusten, baina bizkoa, baina baita jardunaldean ideia da ikustea, azkenean, gaur ikusi duguna no es ni el 0,002% de todo lo que hay, ¿vale? Benetan interesa baldin badakagu eta benetan baldin badakigu adimen artifizialak asko erreztuko digula gure egunerokotasun lana, gure ardura eta gure lana da indagatzea pixka bat zer dagoen, zer dakirien funtzionatzen duen gauzak, bale, orduan hori. Etengabeku da, hemendik aurrera, etengabeku da. Nik baita gaur egun, ez dakit, nik adibidez, bai YouTube o TikToken paratzi dut kontuak donde te van actualizando siempre de las nuevas aplicaciones que salen o actualizaciones. Benetan interesa baldin bazute, ni bai kontutzen dizuet horrelako perfilei baita jarraitzia. Porque azkenen dia oso bideo motxak y te dicen, pues esta semana ha salido nanobana. Ez, nanobana oso berria da, bidez. Piskal baita bai. Bai, hori da, batzuten gainera gratis mate lleve igual webinar, pero masterra Pero así da pizkatxo berroetan bebai de todos los recursos que utiliza la IA eta ez dakit zer, eta desde el punto de vista del medio ambiente, todos los recursos que utiliza la IA, eta efectivamente, tontuara ditzen, sacan una foto donde aparezca no sé qué, no sé cuántos, eta claro, hori, recurso batzuk, hori buruz be, ontxe, entzuten, ¿es? O sea, que, claro, pero da el uso responsable. Luego ir a la parte legal, que siempre pasa lo mismo. Lo legal siempre va a costar. A mí me gusta baita, no tiene nada que ver con la IA, pero con los patinetes eléctricos. De repente tal y no había forma de control en las ciudades. Las vainas tenían como hay de pruebas, pues en Madrid prohibido. O sea, tenían luego ir a la parte legal, pues que ya son medioambientales, se la llaman, o sea, tenían dijo a Inacar que esas cosas van mucho más graves eta tendremos que adaptarnos también. La legalidad beti den esan bezuena, web orrialde bat itxezin baina, hasieran itxezin web orrialde bat, eta jazta, gero, hartzeko zuen, datua dauzkasunean, erostera juten da jendea, datua sartu behar ditxula, hori registratzera o onartu behar zuen, aquí están los datos de las personas, ontxe, antzerako gauza da. Ontxe, beste entitate bat egoki behar ditut datu horrek, gu pasatzen bajaba, orduan, hori gana informau beharra dago pertsoniai eta ezin dozu edo zakauzai. Pero askotan azotatzen duzut ez dakit usa. Claro, baina ontsa horrekin, nork irakurtzen du políticas de uso. Para esto acepta esto. Y me decía, ya, pero es que si no aceptas, pues usarla, pues no. Pues escribamos, ¿no? Claro. O sea, al final es el precio que tenemos que pagar también de... O sea, por lo gratuito. Porque tienes, los términos son obligatorios, pagos si es notificaciones, dices, vale, eso no, pero los términos, si quieres entrar, a tu mesa, o sea, tienes que clicar. Bueno, luego tampoco es tanto porque a nadie conoce que se lea todos los términos. Todavía no conocía a ninguna persona. Ya. No sé qué. Regatica. Hori, mi eskertuko nintzueke, hori, nahi badezute ipini zea bat, inkesta bat, da? Baloratzeko jardunaldia eta hori baina dituen, hori baina dago, hori sartumatzea baita gure OAP-ko izeniko bakunean, dituzue baita jardunaldi, programatutako jardunaldi guztiak, hemen noen inguruan batzuk iten baita adimen artifizialen inguruan die, baina azko etxintala baita ditugu bai Instagram jardunaldi tola, pixkat informazio eketzeko nahi ez dute, ez dute QR-ekin eskaneau. Eta zenekin lotute dihoazte, ematen dituzuten hauek, ikastaro hauek, zenekin dihoazte lotuta udaletxekin? Hau udaletxekin, Bai, hori da. Egia, normalian, herritain ditugunak, normalian, actuamos con agencias de desarrollo. Hau adiez de bagoenako mankomunitatak egin dugu. Arko txintala Iraurlantzaren, askoiten dizinez. Askoiten bilatu ditugu. Bai, de hecho, guain hasiko bat berriz da tope, astezatutak gero, hor asko ditugu sobre Instagram,
dago Donostiko marketing kontsultora bat da, izan Tomillo Limon. Bai, bere osan bai. Bai, hori da. Eta berak ematen ditu jardunaldiak normalen askoekin. Baino... Gero zenean denporiak bizaz atzeatzeko.